Gaurkoan ikusi dugu pixka bat Euskal Herriak eta itsasoak izan duen harremana, importante izan baita historikoki eta hain zuzen herriaren irekidura erakusten duena, munduan barna ibiliz. Hori alde batetik eta bestetik iparraldean nola garatu ziren klasikoak. Klasikoak iparraldean garatu bat ziren, etzen kasualki gertatu, zen uste baitugu frantses hizkuntz komunitatea txikia zenez garai hartan, ez zuen egiten iparraldean, espainolak hegoaldean egiten zuen presioa. Horrek erakusten du alde batetik eskola txipi batzuk sortu izana, herri guztietan zeudenak, hasiera batean elizaren pean, baina ez beti. Eta hor ikusi dugu nola eskola txiki horiek nolabaiteko funtzioa betetzen zuten eta ez txikiena, seigarren, bere txikia zazpigarren mendean eta mendetik hasita eta 19. mende bitartean, iparraldeko herrietan bazen eskola txiki batzu zeuden euskaraz erakusten zutenak idazten eta irakurtzen. Horrek azaltzen du zer nolako maila izan duen euskarak beti iparraldean. Espaitzen bakarrik ahozko registro bat, bazegoen ere registro kulto bat, eta horrek babestu du iparraldeko komunitatea hain txikia izanik orain arte. Orain gauzak aldatu dira.